Bien, vamos a ir empezando ya, si os parece. Muchas gracias. Hasiko gara, ongi baderitzu zuen, mila esker. Egunon, ongi etorri, prentza horreko honetara, Blind Spot, filmari buruz, hitz egingo dugu, 76. edizio honen sail ofizialean dago filma, eta filmari buruz hitz egiteko, plazer handia da, hemen izatea, Tuba Novotny, zuzendaria, Jonas Alarik, argazki zuzendaria, eta Piatielta, protagonista. Ohikoa den bezala, lehenik eta behin, gustatuko litzaidake zuzendariak azaltzea, zer den Blind Spot, eta batez ere azaltzea bere lehenengo filma delako zuzendari gisa. Zergatik debutatu horrelako film batekin? Ez dut uste erraxa denik. I don't think I realized that Bai, uste dut ez nuela ikusi erronka bat izango zela. Film hau nik grabatu egin nahi nuen historia kontatzeko, nik idatzi nuen eta gero konturatu nintzen agian etzela filmik erresena egiteko. Baina beharra sentitzen nuen puntu itxuei buruz hitz egiteko, gaixotasun mentalen puntu itxuei buruz. Badagoelako belaunaldi bat gazteena, ez zenari direnak inor baina azkarrago, hobeago eta gogorrago izateko. Eta uste dut nik neuk badudala puntu itxu hori, gizartean zer erakusten dugu gure aurpegi irribarretxu bat. Eta egia da barruan arazo asko dituela jendeak eta ez duela lenguaia bat komunikatzeko nola sentitzen den. Eta gaixotasun mentalen inguruko isolamendua murriztu nahi badugu, hau iruditu zitzaidan hasteko puntu ona, komunikazioa baita hasteko puntu egokiena adituen arabera. Eta horrexegatik egin nuen Blind Spot, nahi nuelako jendeak ikustea zein arazo egon daitezkeen eta zein puntu itxu da den gaixotasun mentaletan. Hi, congratulations, very good film, I'm very touched. Zorionak, oso unkigarria izan da filma. Galdera tekniko bat, zerk bultzatu zaitu filma grabazio edo hartu aldi bakarrean egitera eta zenbat bider egin behar izan zenuen? Gidoia idazten hasi nintzenetik, banekien benetako denboran kontatzea nahi nuela, oso fuertea delako, oso gogorra delako, eta iruditzen zait tentu handiz egikaritu behar dela horrelako istorio bat. Ez nuen dramatizatu nahi, gaixotasun mentala edo buruko gaitza, ez nuen gaia dramatizatu nahi, adituek baitiote, dramatizatzen denean, inspirazio bat eragin daitekeela, beraz, horrexegatik erabaki nuen denbora erreala erabiltzea. Hori bururatu zitzaidan. Hiru bider grabatu genuen, hau da, hirugarrena. Bai, mila esker. Bai, beste galdera bat, kaixo. Nire galdera aktorearentzat da. Nola kudeatu duzu hau dena, ongi zaude? Mila esker arduratzea gatik. Bai, oso ongi nago benetan. Egia esan filma amaitu zenean, hiru eguneko grabazioa amaitu zenean, emozionalki agortuta, akituta nengoen. Asko ikertu nuen, historiak ere zama handia du, baina ongi nago oso seguru sentitu nintzen haiekin, lana oso gertukoa izan da gure artean eta leku seguru batean nengoela sentitu nuen. Grabazio gela sakratua zela esan daiteke, denbora errealean grabatzen denean, hori egitea aukeratzen denean, urduritasun puntu bat sortzen da aktorearentzat. Eta niretzat berria zen zerbait sortu zen. Eta uste dut nolabait izan zela zerbait berria eman zidan esperientzia bat. Kaixo, Alemaniakoa naiz, oso film boteretsua izan da, oso esperientzia intentsua.
jakin nahiko nuke, ea aktoreak ikertu zuen, nola erreakzionatzen duen jendeak olako berrien aurrean, eta zuzendariarentzat beste galdera bat dut. Filmaren puntu batean, aitak esaten du, ez duela asko hitz egiten alabarekin, bere amaren heriotzaz, buruaz beste egin izanaz. Niri iruditzen zait, guraso hauek ez zutela hankasartzerik egin, guraso onak diruditu. Orduan zein da puntu itxua hemen, zer adierazi nahi duzu? Ba, uste dut hain zuzen ere hori dela, ez da? Filmaren helburua da errua alde batera uztea, ez dudalako uste inork hori behar duenik. Danak saiatzen gara alik eta pertsona guraso lagunik onenak izaten. Eta adituek diotena ikusita eta baliabideak ikusita investigatzen duzunean ikusten duzu askok ezin izan zutela aurre ikusi horrelako zerbait gertatuko zela. Beraz nik aztertu nahi nuen zergatik sentitzen dugu ezin izan dugula ikusi, zein seinale daude. Eta ikusten duzu, beraiek aipatzen duten neska, pozik zegoela, ongi zioakila eskolan, eta hortxe dago, puntu itxua. Beraiek ezen zuten beste zer hobeto egin, orduan nork egin behar zuen zerbait beste modu batera, agian, elkarrekin hitz egiten has gaitezke, benetan galdetu nola zaude, eta arreta eskaini horri, eta ezain beste, edo ez gehiegi, daramagun arropari, eskolan ondo ari garen, edo lanean ongi doakigun ikustari, arreta eskaini beharrean. Eta aurronen kasuan, berak txikitan bizi zuen traumak, etorkizunari eragin zion, eta ikusi ditudan kasuetan, jendea bere buruaz beste egin duenean edo saiatu direnean, egoten dira ohikoak diren beste seinale batzuk. Buruko gaitzak gauza bat direla uste dugu, baina askoz gehiago dira. Beraz, ez dago errurik, baina badaude puntu itxu ugari. Psikiatra askok eman zizkidaten erantzunak oso zuzenak eta irekiak ziren. Esaten zidaten, zuk norbait ezagutzen baduzu. Eta oso itxura ona ez baldin badu, galdetu iezu, deprimituta zaude, zure buruaz beste egiteko gogoa duzu, oso zuzena izan zen erantzun hori, eta niretzat horrek eman ziren komunikatzeko beste modu bat. Baina nik proiektu honetan ezagutu ditudan psikologo eta proiektu eta ikerketa guztiek argi eta garbi esatu dute horrela hitz egin behar dela, argi. Burbuila leherrarazten duzunean, pertsona bat gaizki sentitzen denean, buruko gaitzen bat duenean, burbuila hori aipurtzen diozunean, dagoeneko ez da bakarrik sentituko. Eta buruko gaitzek duten ezaugarri bat da zure burua isolatu egiten duzula. Bakarrik sentitzen zarela, eta galdetzen badiozu batzuetan sentitzen duzu zure buruaz beste egin nahi duzula, ordan burbuila hori apurtu egiten da eta ez di nahin bakarrik sentitzen. Bai, nik ere galdera erantzungo dut. Bai, nik ikertu nuen, hainbat erakunderekin oso elkarlan estua egin dugu. Eta nik ikertu nuen nolakoa den mina, nolakoa den xoka, zer nolako erreakzioak izan dituen jendeak, historio asko kontatu zizkidaten eta nik erabili ahal izan dituen prestaketa horretarako. Jendeak noski erreakzio oso desberdinak ditu, mina sentitzen duenean, xok bat jasotzen duenean, beraz, denbora errealean grabatzeak eman zidana izan zen lehenik eta behin oso zaila izan zen eretzat, beldurtuta sentitzen nintzen denbora errealean grabatzeagatik, baina aldi berean aukera eman zidan
prozesu horren, minaren, xokaren fase desberdinak bizitzeko. Aukera hori eman zidan. Nolabait, aukera eman zidan, entzun nituen dinamika horiek egiteko. Bai, uste dut denok genuela errespetu handia gaiarekiko eta horrelako zerbait bizi duten pertsonekiko errespetuz tratatu nahi genuen egoera hau. Horrexegatik bene-benetakoa izatea nahi genuen, horregatik erabili genuen denbora erreala. Eta guk ez genuen zerbait artifiziala egin nahi, horregatik ikertu genuen benetan horrelako egoera baten erretratu erreal bat lortzeko. Vamos a ir pregunta. Beste galdera bat. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet benetan inoiz ikusi dudan filmerik zoragarrienetakoa da, zinemaldiko onenetarikoa, eta Jonas eta Piarentzat galdera bat dut. Nola da tuba zuzendari bezala eta nola izan da berarekin lan egitea? Loving and caring with... Esango nuke oso maitakorra dela, zaindu egiten zaituela, baina zorrotza dela. Ez du ezertan amore ematen, badaki zer nahi duen, asko daki. Eta bere proiektua gidatzen ari da. Zentzu batean, lasaitzeko aukera ematen dizu. Nik aktoren izenean soilik, hitz egin dezakezuek zertan aritu zarete, baina bera beti eduki dut ondoan laguntzen, oso seguru sentitu naiz. Bai, uste dut piak oso ongi azaldu duela. Esango nuke tuba oso gertukoa dela, zugan sinesten du, eta alduzun honena egiteko aukera ematen dizu. Ambizio handia du ere. Oso atsegina da, berarekin lan egitea, mila esker. Bai, beste galdera bat hor. Kaixo, niretzat oso harrigarria izan da zuen hiriko argiak. Eta baita ere zer nolako zerbitzuak dituzuen osasungintzan. Hori horrela bada, benetan inbiria sentitzen dut. Lasaitasuna dago korridoretan, pertsona bat dute beraiekin, ez dakitzen bat profesional daude zaintzeko. Hori guretzat, benetan, egia bada, inbiria sortzen diete. Baina aldi berean, kexatu egiten dira pertsonaiak esaten diete, ez duzu ez eregin. Arazoa zein da, arreta medikoa edo zein da arazoa. Zergatik ezin ditu kontrolatu buruko gaitzak. Mila esker. Bai, noski, herrialde desberdinetan sistemak desberdinak izango dira. Guk ikertzeko orduan erabaki genuen hiriburu bateko ospital bat erabiltzea, normalean tresna gehiago izaten dituzte, langile gehiago izaten dituzte, eta lokalizazio beharrak bultzatuta ospital horretan grabatzea erabaki genuen, baina baita ere erakusten zuelako hiri txikiago batetan gauzak nola izan daitezken, etzegoen hainbeste jende, baina baita ere aurkitzen dituzun profesionalak ospital batetara joaten zarenean horrelako langileak aurkitzen dituzu. Ni suediarra naiz, baina lan egiten dute izan ere zerbitzu hori hobetzeko ospitale batzuetan, eskualde nagusietan, suizidioentzako larrialdi taldeak dituzte eta deia jasotzen dutenean, nerabe batek bere buruaz beste egin duelako edo heldu batek, joaten dira berehala familiaren etxera haiekin hitz egitera. Ikerketek erakusten baitute berehala ekiten baduzu eta lehen aipatu dan burbuila hori izan ez adin lortzen baduzu, murriztu egiten dira etorkizunean berriro saia daitezen.
Eta zure galderari dagokionez, erantzunkizuna norena ote da? Nirentzat garrantzitsua zen erakustea iaia patetikoa zela. Gurasoek eta aitak galdetzen duenean zergatik ez zenuten egin ezer. Uste dut filman argi eta garbi ikusten dela nork egin zezakeen gehiago, nork hartu zezakeen aurrea. Misioa film honekin da prebentzio metodoak hitz egiteko beharra agerian uztea. Prebentzio metodo horiei buruz hitz egin behar dugu. Galdera bat zenuen, mikro ekarriko dizugu. It's Megan. For the director this time, I'm Ni naiz berriz, zuzendariaren zat, kasu honetan, neskak zerbait idazten du, eta nik benetan jakimina daukat. Ez dakit garrantzitsua den, amak ikusten duelako amaieran, baina baita ere baldakigu zer gertatzen zaion filma eta gero. Bai, oso galdera onak, mila esker galdetzeagatik. Ez dugu jakingo zer idatzen zuen eta ez dugu jakingo zer gertatzen zaion. Eta hori garrantzitsua da, niretzat. Filmaren helburua ez delako hori erakustea. Noski, horrelako egoera bat gertatzen denean, arreta jartzen duzu bizirauten ote duenean. Baina uste du garrantzitsuena dela amak semeari esaten diona beti etor zaitezken igana. Ama beti egongo da hemen. Hor jarri behar dugu arreta, elkarrekin hitz egitea gogoratu behar dugu. Berak idatzi zuena ez da garrantzitsua, baina noski, normala da jakimina izatea eta ezin dizut erantzun niretzat garrantzitsuena delako etorkizuna, prebentzioa. Galdera gehiago? Bai, beste bat hemen? Two questions. Bi galdera. Buruko gaitzak aipatzen dituzu behin eta berriro, baina benetan gaitz bat alda neska honek duena bizitakoaren ondorioz. Ez dago arrazoi edo egoera genetiko, sozioekonomiko edo horrelakorik. Adituek ere ezakite zergatik gertatzen diren suizidio hauek, baina hasieran esan bezala gaur egun gizartean gure bizimoduan badirudi zoriontasunaren kontzeptu bat dugula. Beraz niretzat garrantzitsuena ez da arrazoiak aipatzea edo arrazoiei buruz hitz egitea, baizik eta hitz egitea gure sentimenduei buruz eta komunikatzea eta elkarrekin hitz egitea adieraztea hobeto sentitzen zaren edo okerrago sentitzen zaren, nola izan gaitezke irekiagoak. Nola saihestu dezakegu isolamendu hori? Eta uste dut ikuspegia hori xedela, denok uler dezakegun zerbait lortzea komunikazio hori lortzeko. Baina nik uste dut zoriontasuna ez dela erakutsi diguten hori, baizik eta hitz egin ahal izatea, komunikatu ahal izatea. Adibidez, ni oso urduri nengoen prentxaurreko honetarako, baina Pia hemen izan da eta Jonas hemen izan da lasaiago sentitzen naiz, adibidez. Hori da garrantzitsua niretzat. Hiru bider grabatu zenutela esan duzu, zer joan zen gaizki lehenengo bietan, arazo teknikorik egon zen, aktorekin lotutako arazoren bat, zenbat prestaketa saio egin zen dituzten. Ez nuke esango zer gaizki joan zenik, desberdinak izan ziren hiru grabaketak. Eta denetan gertatu zen zerbait ez zegoela guztiz guk nahi genuenaren arabera, baina denak izan ziren onak, zaila izan zen aukeratzea. Bigarrena eta hirugarrena oso onak ziren, oso desberdinak,
Bigarrenean negua zenez elurra genuen paisaian eta adierazpenak desberdina ziren, aktoren lana desberdina zen. Praktikatu genuen eta benetako entxegua pare batetan egin genuen hasieratik amaierara arte. Uste dut orokorra behin bakarrik egin genuela, ez da? Bai, egia da. Lehenengo hartu aldi horiek ere amaieratik amaieraraino egin zen dituzten, bai bai denak, hirurak hasieratik amaieraraino. Eta zuk film osoan grabatzen duzu edo nola egiten duzu? Bi kamera ditugu. Adierazpen desberdinak lortzeko filmean badaude kamera egonkorrak, badaude eskuz grabatutako zatiak, eta horiek mantendu nahi genituen espresio desberdin bat emateko. Eta egiten genuen zen plano bat eta bestea jarri. Aktorek lana jarraian egiten zuten eta guk kamerak erabiltzen genituen. Esan daiteke badaudela ikusezinak diren solapamendu batzuk denbora errealean egiten dira gelditu gabe. Bai, egia esan oso leun egin dituzue, ez baititut ikusi. Mila esker. Beste galderaren bat? Zuzendu oker banago, baina badago alderdi bat. Eta niri interesgarria iruditu zait. Aktore batzuk ez ziren aktoreak, ez da pertsonaia batzuk, baziren ospitaleko langileak. Nola izan da pertsonaia horiek eta benetako aktoreak elkartzea? Ba, esperientzia zoragarria izan da, berriro diot. Film honetan nahi genuen emaitza erreala, benetakoa lortu. Ez genuen erromantizismoan erori nahi. Ez genuelako gazterik inspiratu nahi bere buruaz beste egitera. Eta horretarako benetako medikuak, benetako erizainak, medikuak erabili genituen. Neska ere aktorea da filmean, baina lehenengo aldia da aktore lan egiten duena. Eta uste dut aktoreentzat oso lagungarria izan dela dena benetakoa den egoera batean jartzea. Medikuak bazekiten zer esan behar zuten medikuek eta noski, baina niretzat garrantzitsua zen dramarik ez egitea, ez da? Dramatismoan ez erortzea. Baina esango nuke oro har denetzat izan zela lagungarri eta benetako egoera baten antzekoa sortzen lagundu zigula. Osasungintzako langileei dagokienez, uste dut ere lagundu ziela hain urduri ez egoten. Haien eguneroko lana egiten ari zirelako, aktorek haien lana egin zuten eta osasungintzako langileek ere, beraz sinergia oso polita sortu zen. Ezakit piak zerbait gehiago esan dezakeen horri buruz. Bai, egia esan zurekin ados nago. Bai aktorek, bai profesionalek elkarri zerbait eman zioten. Eta niretzat erreala zenaren gertukoagoa zen sentsazioa ematen zidan. Nahi genuen autentikotasun hori eman ziola esango nuke. Azkeneko galdera bat egiteko denbora dugu. Beste zerbait gehitu nahi baduzu, eh? Ez? Osongi, beraz, zorte ona, opa dizuet, filmarekin, gaur gabeko premierarekin, eta txalo bero bat, mila esker. Thank you. Mila esker retortzagatik.